Formatik izoten naz, zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondun. Dantzan egin ondo pasa eta zergaitik ez ipurdia mugitzeko aukera kaldu nahi ez dutenak, Deuskiz taldearen disko berria kalean dute jada. Katuak bezala jarri diote izena euren azken lanari bizkaitarrek. Musika alaia eta doinu arinak batzen dituen lanari. Hemen nire ondun, katuek bezala, formatik izoten naz, Deuskiz taldea 2003an sortu zen, urte horretan eta euren poltsikoko diruaz, lehen diskoa grabatu baitzuten. Zeran azuna taldea? Danan modun, lagunen artien, bersinotxu batzu joteko eta horretarako, holan azten dago. 5 taldekidek osatzen dute Deuskiz, Inigo Ahotza, Iñaki bateria, eta Jon Anartz eta Oier gitarra, basua eta koroak. Taldekideak eta lagunak, Elantxobe eta Ibarrangelukoak, Bizkaitarrak eta Kostaldekoak. Hizkuntzarekin jolastea gustoko dute eta joko horretatik sortzen da taldearen izena ere. Eziketan hasi izan txorrada modun Deuski, baina guztaiak zelan sonaten ban, eta egin dune, letra bat aldatu da Deuskiz. Sin más, ez deko signifikao profundo. Fonetiki da bakarrik, fonetika dutxa. Euskaraz baina ingeleseko kutsu bat ere badeko, ez? Ez hori apostozarekin, no? Bueno, entzun dugu zen talde guztizek alandeko eta horreitxik, bai. Hizkuntzarekin asko jolasten dozu, eta oso argi uzten dozu beti kostaldekoak bentsa pasariela, ez? Eta zuen izkera hitzaiteko modua, kantatzeko modua eta idazteko modua ere horrela egiten dozu, hori zergaitik. Geure hizkuntzi dalako errezen urteten jakun hizkuntzi da, batueraz ez dakigu, batueraz egiteko pentsauen bigu, eta bizkaieraz berez urteten dugu, eta horreitxik egiten dugu, holan sentitzen dugulako, eta holan urteten dugulako. Kaletik noie, noiz ikusko zaitzut postabe, bero imintzen naz urbil bazauz, zelako neskak atxarrue, maibie, neuke mongo dozut bizune, zu prepara txokolatie, da neu guztiko dotko bide. Katuek bezala, formatik izoten naz, zu ikusten bazaitxut, hemen nire ondur. 7 urte pasa dira lehen diska kaleratu zutenetik. 7 urte ez dira alperrik pasatzen eta horregaitik, 3. diskoa berritasunekin dator. Ezberdintasun handizena produzioan aldetik eta soniduen aldetik, grabaeran aldetik bebai. Engune da dana batera zuzenin graba, baterize, gitxarra bize eta bajue, eta gero gauza asko sartun dugu. Abotsa asko, marakak, arreglo asko, mandolinak, ukeleliek, 4 venezolano, instrumento, etxine eukin dugu zen instrumento guztizek estudizera erunguz, da hori urten da. Soinu aldetik aberatz datorren diskoa aurkezten digute, musika estilo asko tartekatzen dituena. Deuskiz ez da erraz izilik eratzen den taldea, ironia eta pikardiaz jantzitako hitzak lantzen dituzte, maitasuna, ligoteoa eta bestelako eguneroko gaiak aurkezten dizkigute. Neskak, biharra, surfa, juergie, tema popenoa. Geure bizimoduri eitzen txagu kantu, ez tekogu problema askorik, da egunek emoten dozkunari. Ez tekogu ardura larre irik, eta hori zeba, beti gabiz urrengo gabak zer emongo dozkunari begire, ian eskaonek izango dozteneni begire, olatutxuek egongo dizen, euskizek urtengo dauen, holako dozatxu. Egunekero eta
Katuek bezala, jarri diote hirugarren lanari izenburua, hormetatik igotzen den diskoa, lurrean egoteko gogo gutxi dituena. Gabak, neskak, logure faltak, gauza asko, biharrak, zuri izetzen zu hormatik egoten. Horre bai, biharrak askotan. Barrine. Beraz, preocupazio batzuk edo badituzu, ez? Arazoren bat badeko zu hormatik egoteko. Baina... Faktura pagatie. Horize, eguneko problemak, edo noke dekozen problemak. Ez kabiz pentsaten herritik kanpo pasaten danagaz, apurbet horretaz atgauz. Ez gauz horreri begire, geure arrazotxu, eguneroko arrazotxu. Deuskiz, zuzenekoan ikusi beharreko taldea dugu. Zuzenekoan musika bizi eta eurekin batera dantzan egiteko. Apurbet aldatu gu, oine beste 5 pertsona daruguz, aldogunien, ekipoak izten dagoenien eta logelak izten dagoenien, beste lagun batzu daruguz, laguntzeko, perkusioa joten dozku ez, argi geure lehen guzinui badatorra besten, trompetak eta saxofoi eta eruten duguz, da bueno, kontzertu handi jau bat prepara dugu, oingo kanpainara. Katuek bezala, hormatik izoten naz, zu ikusten bazaitzu, amen nire ondur. Furgoneta hartu eta Euskal Herri osoa zeharkatzeko asmoa du taldeak. Euskal Herria ipurdia mugitzen jarriko dute Katuek bezala diskoko soinuekin.